arratsaldeon danori. Eta eskerrik asko Busturialdeko sarek euskal preso, iheslari eta deportatuen eskubideen aldeko sare herritarrak egindako agerraldira etortzeagatik. Gaurko agerraldian, hilaren 27an Gernika Lumon egingo dan mobilizazioaren barri emon gura beltzuegu. Ez da privilegioa, ez da kapritxoa, ez da utopia, eskubidea da, giza legezkoa da, giza eskubidea da. Edozein preso daukan eskubidea da. Kartzelan diran pertsonen intimidaderako eta familia bizitzarako eskubidea. Giza eskubideen eta eskatasun publikoen Europako hitzarmenean jasota dago. Eta holan aitortze jake preso gehienei. Euskal presoei ez. Zehatzago, Euskal gatazkaren harira, atxilotu eta espetxeratutako presoei ez. Espainia eta Frantziako estatuek legea urratu eta ez dabe aitortzen presoek beren kondena etxetik ur betetzeko deken eskubidea. 26 urtez egin dabe hori. Bitarte horretan presoaren ama, aite, alaba, semea, bikotea, senidea, laguna, astebururo milaka kilometro egitera kondenatua dago. Milaka euro gastatzera kondenatua dago. Denbora laburregira kondenatua dagoen bizita egitearren. Momentu honetan, Busturialdeko preso politikoak bataz beste 725 kilometro urrunduta dagoz euren inguru hurbiletik. Hori da sakabanaketa. Euren senide eta lagunek astero 10.000 kilometro egiten dabez guztira. Eta nabarmenak dira bidaia horrek dakarren gastua eta nekea. Astu barik ondorio latzenak. Istripuak, kalte fisikoak eta baita heriotzak be. Hori dan hori, 26 urtez. Baina nahikoa da, presoak ez senide eta laguna zigortzea beste helbururik ez dagoen. Dispertsio politika amaitzea exigitzen dugu. Alderdi politiko eta zinbat erakundek diseinatu eta martxan jarritako mendeku politikak ez dauka lekurik bakearen eta elkarbizitzaren oinarrietan bere etorkizuna jorratu gura dauen gizartean. Eta holan adierazten dabe alderdi eta erakunde politikoek eta gizarte erakunde. Instituzio publikoen artean dispertsioaren aurka agertu dira Bermeoko udala eta Gernikako udala. Baita Ondarroako udala, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Etxarriko udala besteak beste. Sare, Euskal preso, iheslari eta deportatuen eskubideen aldeko sare herritarrak dispertsioagaz amaitzeko aldarrikapen irmoa egiten dago. Zer esanik ez dago, manifestazio jendetu bat gurako geukela, ikusi Gernikako kaletan. Presoen eta senideen aurkako mendeku politikari nahikoa esateko eta dispertsioagaz amaitu behar dela aldarrikatzeko. Eta jendetza hori gutako bakoitzak osatzen dago. Gutako bakoitzaren konpromisoa. Eta konpromiso hori hartzera be, gonbidatzen zaitu dugu. Zelan, neupe amaitukot manifestua sinatuta. Neupe amaitukot aldarri egin da. Beraz, erronka hor dago. Ekainaren 27an, Gernika Lumoko kaleak beteta dispertsioagaz amaituko gu. Nik argi daukat. Neupe amaituko.